Borroka, maitasun eta traizio historiak. Beatriz Rubioren azalpenak, Estitxu Eizagirreren konpainian. Bueno, kaixo Beatriz! Kaixo Estitxu! Urrengoan agortuko zaitu nik lehenengo. Primeran. Bueno, oraingoan lehenengo aldiz autore batek hartuko du osorik saio bat. Eta da Simone de Beauvoir, zergatik, a ber, kontatu zergatik merezi duen saio oso bat. Bueno, guztiek merezi dute saio osoa, baina ben lehentasunak markatu ditugunean, hasi ginean orain dela ja saio batzuk, Christine de Pizan, Pauline de la Barre, goratzen bali mazarete, eta haie izaten genien, bereien nolabaiteko garaia, ditzen genien bidegabekerien memoriala edo, nolabait zan bizizuten egoeren deskribapena, bai? Zein zan haien emakumearen egoera garaia hartan. Gero eman genuen pausua feminismo ilustratuari, eta hori Mary Wollstonecraftek idatzen zuen bindikazioa, emakumeen bindikazioa, eskubideen bindikazioa, feminismotzat, feminismaren txako lehenengo laberri potentea bezalazta, eta hori sartzen da beste ibarren fasea dela, noreteko erreklamazioak, ez da? Bindikazioak, zer nahi dugun. Besteek deskribatu dute egoera, eta guk zer nahi dugun, eta hori ere sufragistak zarraitezke, eskaerak, ez da? Baina, 1940-an markadara arte, Simone de Beauvoirrek bere liburua bigarren sexua publikatu arte, nolabait, feminismoari edo teoria feministari hobeto esan da barkatu, teoria feministari, falta zitzaio nolabaiteko korpusa. Bai? Orduan, Simone de Beauvoirrek egin zuna zan, deskribapenetik eta kejetatik pasata gero, nolabaiteko gorputza eman, teoria bat eman, azalpen bat eman, gizona eta emakumeen arteko ezberdintasunei. Bueno, aurrera goaipatuko diguzu zehatzago bere teoriak eta zer esaten zuten, baina bera nola bizi izan duzen, zen izan zen bere biografia? Bai, bueno, aitona bankieroa zan, orduan ekonomikoki maila ona zeukaten, bai? Bere aita eta amaren arteko ezkontza, agian maitasuna egongo zan gero, baina bueno, behintzat paktatua izan zan. Eta egia da, Simonek bai aipatzen zula, bai, aita eta amaren artean, nolabait aita askoz aurrerako jagoa zela ama baino, eta hor batutan hezkuntza mailan desadostasuna zeundela, ez? Eta amak izan omen zuen, ba, emaztea izan behar zuela, senarra nahi zuela, nolabait senarrak moldeatu behar zuela emaztea bere beharretara edo nolabait, ez? Hor nolabaiteko zisma moduko bat gertatu zen, bankarrotara, bai, aitona bankeroak bankarrota egon zen familian, orduan trasladoa, egimen izan zuten auzo xume batera. Orduan, ba, bueno, burges maila batetik, langileen auzo batera trasladatu izan familia. Baina la ere, Simone berak aipatzen zuen, ez haurtzaro zorion txauzan zuen, egon zan, ikastetxe erlogioso batean, leona zan, idazlea izan nahi zuen, eta bueno, aldaketak balio izan zion ezagutzeko beste egitura sozial batzuk, ezta? Baina bueno, zorion txauzan zan. Gero, Parisera trasladatu zan, ikastera, filosofia ikastera, eta hor nola baita azten da, benetan, Simone de Beauvoir ezagutzen duguna, edo entzun dugunaren bizitza, ezta? Han filosofia ikasketetan, irakasle izateko azterketa egiten ari zala ezagutu zuen Jean-Paul Sartre, eta hor hasi izan beraien arteko harremana. Simonen alde, esango dugu, berak gainditu zuela azterketa lehenengoan, eta Jean-Paul Sartre hirugarrenean. Baina, bueno, bitxik ere gisa. Eta Jean-Paul Sartrerekin harremanak izan da ere, bazituen kuadrilla esango genuke, sekulakoa, hor ezagutu zituen Marleu Ponti, Albert Camus, Jean Genet, Pablo Picasso, horiek guztiak ziren Simone de Beauvoirren kuadriak. Lagun horiekin, ba, imaginatu zelako eztabaidak eta zelako kedadak egingo zituzten, ez da? Orduan, bueno, Jean-Paul Sartrerekin bidaia handiak, asko bidaiatu zuten. Bai, eta besteak beste, herrialde sozialistetara ere bidaiatu zuten, ez? Ba, China, Soviet Batasuna, Kuba... Bai, eta batzuen gandik, lurralde batzuetatik gainera, gonbidapena jaso izan zuten ara joateko. Orduan, lurralde haietan ezagutu zuten gertutik, ba, mugimendu sozialistak, marxistak, komunistak, eta beraiek ere nolabait, posizionamendu ideologikoa hortan zeukaten. Digero demorarekin, bizitzak aurrera egin ala, eta hainbat esperientzia biziala, Simonek behia gertu zuen nolabaiteko decepzioa edo desilusioa sozialismoarekin, ez? Nola azkenean gizartea esan hainbeste eraldatu, eta nola emakumea lan munduan adidez txertatzeak edo azteak ez zuen emakumearen txate berdintasunik ekarri, baina, bueno,
Eta bueno, beste bidaiaren bat ere egin zuen Estatu Batuetara, eta han egin zuen topo emakumeen eta beltzen egoerarekin. Bai, pentsa behar dugu, Simone de Beauvoir eta Jean Paul Sartre, Simone de Beauvoir junzenean Estatu Batuetara, oraindik Amerikako Estatu Batuetako lege zibila ez egon onartuta, eta beltzek ezituztela oraindik txurien eskubide berdinak. Eta emakumeak ere gerikusiko dugu pixka bat urrengo saioan, feminismo liberalarekin batera, zein zen emakumeen egoera gara jartan Estatu Batuetan. Horren hor, azten da Simone de Beauvoir nolabait esaten, ez? Ni ez da zinio sentitu diskriminatuta emakume izateagatik, baina eta beste emakumeak. Eta horazten daia baita ere, bigarren sexua bere obra idazten, eta hausnarketa sakona, baino sakonagoa egiten emakumeen egoera eta historiari buruz. Gero, bueno, Frantzian arazoak ere izan zituen, ez da? Deskolonizazio prozesuaren... Bai. Alde agertu zalako? Bai, batetik bere liburu argitaratu zenean dana jarri zitzaion kontra, eskerraldekoak, eskumaldekoak, Eliza, dana jarri zian bere kontra, eta bestetik egia da bere posizionamendu ideologikoagatik deskolonizazio prozesuaren alde zegoen, eta Frantziak Argeliaren kontra zuen gerraren kontra baita ere, ezta? Eta orduan nolabait aberriaren kontrako posizionamendua edo egosten zioten, eta bai egia da kritika zorrotza jasan zituen. Hor, deskonektatu egin zuen, agian kritika horien gatik edo, deskonektatu egin zuen, eta 1968ko maiatzar arte ez genuen nolabait berriz ikusi Simonez, eta garai hor momentu hortan posizionatu zen argita garbi, bai ikasleen mugimenduarekin, bai feminismoaren mugimenduarekin, Movement de Liberation por les Femmes, MLF-arekin, gero MLF mugimendua, eta Ipar Euskal Herritik sartu zana Euskal Herriera ere bai, aurrerago, eta hor bai, eta horreko saioko galderari erantzun da, orduan, 1968ko maiatzata gero, bere burua feministatzat join zuen. Bai, ze justu aurreko saioan, bueno, galdera edo asmakizun hori jarri genien entzulei, ez? Ea, Simone de Beauvoirrek bere burua feministatzat zuen, eta beraz, bastante berandu izendatu zuen bere burua feminista, bai, edo nola? Bai, bukera arte ez zuen ala izendatu, baina bueno, bere lana hor dago, izendatuela ez hor dago bere lana. Osondo. Bueno, ba, saio bakoitzean Eneritzek kantu bat proposatzen digu, eta gaurkoan, ba bueno, baduelako alako jartzun bat aipatzen ari garen gai guztiekin, Keikeren kantu bat ekarri digu, zeinak esaten duen esaldiren batean, nire izatea korapilo bat da. Nire izatea aipatu diguzu ja, bere obrak sekulako katarsia do eragin zuela gizartean, eta azaldu entzulei hola denok ulertzeko moduko hitzetan, zein den bigarren sexua liburuaren mamia do. Vale. Hau azaltzea, 2000 eta piko horriko obra azaltzea 10 minututan, zaila da, eta bueno, saiatuko gara lehengo txertzela batzuk ematen, eta gero entzulek, ba, nahi balima dute, ba, gainera euskaratuta dago ere bai, itzulita dago, orduan nahi duenak ba, gerturatu alda, bale? Liburuak ditu bi volumen, eta lehengo volumenean da nolabait gizonak absolutua da, eta emakumea bestea. Orduan nolabait azaltzen du emakumeak eta gizonen arteko desberdintasunak nondi datozen, ezta? Orduan bere teoria existentzialismoan oinarritzen da, eta nolabait dauzka lau zutabe, bai? Orduan, lau zutabeiek dira, batetik, proiektua, hau da, ideien mundua, guk zer egin nahi dugun, proiektu hori gauzatzeko egoera bat, bai? Zeinek askatasuna ematen digun, ala, kendu egiten digun proiektu hori aurrera ataratzeko, eta askatasuna ukatzen baldin badigu, onartzen dugun askatasun urraketa hori, ala ez. Gero, bain, egoerak nola izan dare, bueno, dago, transzendentzia edo immanentzia, hau da, proiektutik aratago juteko gaitasuna, edo proiektua ezin lortu izanak, ez, immanentziara eramaten gaituena. Eta, handik, eramaten gaitu, laugarren zutabera dela, elkarrekiko tasuna da, bi kontzientzia elkarre ezagutzea. Orduan, Simone de Beauvoirrek egiten duena da, lau zutabe horiek gizonaren eta emakumeen arteko ezberdintasunak azaltzeko erabili. Nolabait esaten du beak, bat, proiektua, gizonen zapalkuntzak ez digu emakumeoi usten gure proiektua aurrera ataratzen. Zergatik, egoera, bigarren zutabea, egoerak
ez digulako usten. Zapalkuntza horrek gure askatasunak mugatu egiten gaitu. Orduan, badago gero emakume batzuk zeintzuk kontziente dira zapalkuntza hortaz eta onartzen duten ala ere zapalkuntza hori, eta beraientzako hori da ekintza norbait amorala. Jakin zure proiektuak aurrera ezin dituzu latera, baina onartzen duzu. Eta onartzen ez baldin badezu, nolabait da zapalkuntzaren kontzientzia dezula, eta orduan opresio horri aurre egiteko mugimendua edo ekintzak aurrera egiten dituzu. Berak hartzen ditu adibide bezala, adibidez, beltzak Amerikan adibidez, edo Afrikan, edo esklabuak izan zirenak, edo indigenak Amerika konkistatu zenean, ez nolabait bera opresioaren kontzientzia zuten, eta orduan nolabait aurre egiten zioten opresio horri, ez? Baina emakumeen kasuan, Simone kontatzen duena da, nolabait ez zutela aurre egiten, eta horren arrazoia izan daitekeela, zapalkuntza hori betidanik existitu izan dela. Hau da, esklabua ez da beti esklabu izan. Orduan, esklabu bihurtzen denean, bihurtzen da oprimitua, eta gai da opresio horri aurre egiteko. Baina emakumeak betidanik bizi izan gara zapalkuntza hortan, ez gara beti kontziente izan zapalkuntza hortaz, eta ezin izan diogu aurre egin zapalkuntza horri. Orduan, hor, zapalkuntza horri aurre egin ezean, egoera horran proiekturik aurre egin ezean, gizona bihurtzen da transcendente, transcendentzia lortzen du emakumearekiko. Eta emakumeak geratzen da immanentzia hortan. Eta hori da hirugarren zutabea, ezta? Eta azkenik transcendentzia eta immanentzia horren artean, desoreka hortan, gizonak ez du berdintzat ikusten emakumea. Beraz, ez dago bi sexuen arteko elkarrekikotasuna dela bere teoriaren laugarren zutabea. Eta bueno, Simone de Beauvoirrentzat, nondik dator beti emakumeek ezagutu duten askatasun falta hori edo zapalkuntzari, nondik, nola esplikatzen du? Bai, bultatzen gara, salin izun, aurreko saioan, goratzen zara, Angels, ezaguna egingo zaigula mugimendu feminizaren den historian, ba, bueno, berak hartzen du Angels, Simone de Beauvoirrek, bere obrak, jabetza pribatua, familia eta estatuaren jatorria, eta Simone de Beauvoirrek esaten du jabetza pribatua bere baitan ez dela nahikoa azaltzeko emakumea zapaldua izateak. Ez da nahikoa, jakin, nondik zer gertatzen da jabetza kolektiboa pribatua bihurtzeko eta emakumeak bihurtzeko jabetza pribatu, ez da? Orduan, berak bere teoria da, gizonak natura menperatu nahi du, bai? Orduan, natura menperatze hortan, bere bizitza arriskuan jartzen du. Eta bere bizitza arriskuan jartzeko, bizitzare galdu egin dezake. Orduan, momentu hartatik, bizitza baino garrantzitsuagoak diren baloreak badaude. Bizitza zerbaitegatik emateko gaizea. Beraz, bizitza baino garrantzitsuagoak diren balore horiek kultura izango da. Eta zeinek sortu du kultura? Bizitza eman duena. Beraz, gizona. Orduan, momentu hartatik aurrera, bizitza ematea, ez da izango bizitza kentzea bezain garrantzitsua. Kultura eta balorea izango duena ez da bizitza matea, bizitza kentzea baino. Hala ere Simone gai aipatzen du nolabait gizakiak aldatzeko gaitasuna daukagula eta horri ere balorazio horri buelta emateko gai izan beharko ginakela historian zehar. Eta bueno, adibidez, historiak erakutsi du, ezta? Gizonek beti izan dituztela botere guztiak. Bai, hori izaten du Simonek oso argi. Historian zehar, gizonek beti izan dute botere guztia. Eta nolabait, baloreak maskulinitateari ematean, eta gizonak egindakoak izatean kultura eta balorea, nolabait, gizatasunaren araberakoa bihurtzen da gizatiarra den guztia. Eta hori zer da, eta dalelengo hitz potoloitako bat, androzentrismoa. Gizona bihurtzen da gizatarraren eredu eta neurri. Gizonaren araberako neurria. Adibidez, hilerokoa zergatik ez da agertu gure liburuan ia orain arte edo inun. Gizonak hilerokorik ez duelako eta protagonista gizona izan delako. Zergatik dauzkagu emakumeak gizonak baino zailtasun gehiago gure lanak eta gure ama lanak edo zaintza lanak, ardura lanak uztartzeko eta bateratzeko, konziliatzeko. Ba, lantegietako ordutegiak gizonaren beharretara egokitu direlako eta ez emakumearen beharretara. Edo zergatik orain ari dira zerrebizatzen botikaren efektu sekundarioak eta hauek guztiak ikertzen, zen dana dago eginda gizonaren
fisiologiaren arabera, eta batzuetan gerta daiteke emakumeek berdin esartzea. Orduan, horri, ja, Simonek aipatu egin zuen, androzentrismo hori. Eta, bueno, androzentrismo aipatu duzu, eta emakumeak zergatik ez dio androzentrismo horren aurrean ba, bestea izateari utzi. Bai, esan edugunaz, da, momentu batean gizona, ez, bihurtuko da absolutoa, subjetua eta transcendente, eta era berean emakumea bihurtuko da objektua, immanente eta bestea. Eta Simonen teoria da zergatik emakumea jarraitzen dugu bestea izaten, zergatik ez dugun alteritate horretatik ies egiten edo batetik behar esaten du ez daukagula kontzientzia kolektiboa. Claro, hoy konkatu behar dugu 1940garren urte inguruan, vale? Gaur egun zorionez da ikusten dugu mugimendu feminista kalean gizartean duen eragina, mitu martxoak sortzeko manifestazioak, gaur egun mugimendu feministak bai lortu du nolabait emakumeo kolektibo gisa antolatzea, baina garai hartan falta izan urrats hori. Eta kolektibotasun hortatik lortu ditugu azkenengo aurrera pausuak. Eta bestetik, beak ere salatzen du ekintza moral bezala onartzea zaparkuntza, baina ez ere egitea aldatzea, beak aipatzen du nolabait oprimitua eta oprimitzen duenaren arteko konplizitatea, ez da? Ba, batzutan oprimitua bizitzea ere baditula bere abantailak. Hor beak konparatzen du baita ere oso garrantzitsua bere obran Hegelekin, morroia eta nagusiaren arteko erlazioetan, ez? Morroia eta nagusiaren teorian oinarritzen da baita ere. Bueno, eta bere bigarren, esan duzu, bere obrak itula bizati bezala, ez? Bi volumen. Eta bai, bigarren volumenean dator bere esaldirik ezagunena, ez da? Bai. Ez da emakume jaiotzen, emakumea egin egiten da. Hori da. Eta aurreko guztia, lehenengo volumena, bai da aurrera pausu handia, azaltzeko nolabait, azaltzeko, zergatik da duen desberdintasunak eta desorekak eta diferentziak gizonak eta emakumeen arteko egoeretan, baina bigarren volumen honetan, azten da beste pausu bat ematen, eta da generoa. Vale, genero sozializazioari buruz hitz egiten. Naiz eta bere obran genero hitza ez da agertzen, horrerago agertuko dan. Berak ez du generoa hitz egiten. Baina bai nolabait esaten du jaiotzetik gure gorputzek markatu egiten gaituztela jaiotzesia. Ezberdina dela gizonezko gorputzarekin jaiotzea edo emakumezko gorputzarekin jaiotzea. Nolabait bakoitzari ja daukagun gorputzarekin ja egosten zaizkio hainbat betekizun eta funtzio, ez? Eta emakume jaiotzeagatik nolabait ja alteritateari lotuta goazela, zeia amatasuna eta zaintzarekin lotzen da gure gorputza, erdoan ja nolabait alteritateara kontenatuta gaudela, ez da? Orduan, hor berak nolabait esaten duena, da gure gorputzari, dela esparru biologikoa, atxikitu egiten dizkiogula funtzio sozial batzuk, eta hori dela irakurketa interpretazio kulturala. Eta justu, interpretazio kultural hori, da gaur egun generoa deitzen diogun hori, bai? Orduan, bere obra zehar, bai, azaltzen du emakumearen bizitzaren etapa ezberdinetan, ba, urtzaroa, gaztaroa, nerabetasun eta gaztaroa, emakume heldua, emakume nagusiak, nola hezkuntzaren bitartez eta gizartean ikusten ditugun rolen bitartez eta imitazioaren bitartez juten garan genero sozializazio hori egiten, ez da? Eta orduan, berak zer esaten du? Nolabait, desberdintasunaren, biologikoki, desberdintasunaren desnaturalizazio hori egin behar dela. Hau da, berdindula nolakoa den gure gorputza, eta bakosali bat oso polita, segilenek zagutzen dugu nahiago nuke hiltzea, bera unikoz bizitzea baino, ez da? Ez dugu esan behar, ez da izenik ere. Baina, adiez, Simone de Beauvoir bai esaten du, obuluekin jaiotzeak nau behartzen, bera unikoz bizitzera. Bai? Bai, eta hori Simonek esan zuen. Orduan, nolabait hori, rol sozialak eraldatu, definitu. Bai? Hau da, emakume izateak eta gizona izatea bere garaian Simonentzat ezberdina izan, biologikoki, baina horrek ez du zuen esan nahi, ez da nahikoa, ezberdintasun soziala, kulturalak, historikoak justifikatzeko. Bai? Eta hortik dator, urrengo olatuan, ja urrengo saioarekin pixkalotzeko, generoaren abolizioa. Bale, da, genero, gorputz bakoitzari egosten zizkion rolen abolizioa. Primeran, eta bueno, urrengo saioa iragarriz bukatuko dugu saio hau, eta beraz, entzulei, ba, tarte horretan ze galdera utziko diezu pentsatzeko, edo ze amu botako diezu, jarri diezu asmakizun bai. Bueno, ez nuke esango inbeste gerra zibila, baina bueno,
feminismoaren barruan ze bikorronte egon zian hor elkar talka potenteak izan zituztenak. Irurogei garran eta larogei garran amarkadetan? Bai, ja, eta zego gara ja, irugarren olatua, azkenengo fasearekin ja, egogei garren mendearen amaiera hurbiltzen.